Egunon olaia, bai, auzapez berriak izanen ditugu Baiona, Miarritze, Angelun, Hendaian eta Uztaritzen. Aipatu bezala hemen Baionan lehia biziki estua izan dugu eta azkenean etxegarai zentristak irabazi du, baina 26 botogatik Alderdi Sozialistak hurbil ikusten zuen garaipena azkenean ezinezkoa izan da. Miarritzen Michel Beunak zentrista izanen da auzapez berria. Angelun aldaketa eskuinak berreskuratuko baitu duela 6 urte galdu zuen alkatetza eta Hendaian gauza bera, baina alderantziz ezkerrak irabazi baitu 2008an galdu zuen alkatetza hori Hendaian. Maulen aldaketarik ez, Uztaritzen bai, ezker abertzaleak irabazi baitu alkatetza lehen aldiz 6.000 herritar baino gehiago daude eta atzo 156 lortu zuen Bruno Carrer abertzaleak zuzentzen zuen zerrendak. Bruno Carrer izanen da Uztaritzeko auzapez berria olaia.